Superordenagailu batek lurra 250 milioi urte barru nolakoa izango den azaldu du, eta etorkizunak ez dauka batere itxura honik. Bristolgo unibertsitateak egindako ikerketak kontinente guztiak berriz ere batuko direla aurreikusten du, azken Pangea izeneko kontinente erraldoia sortuz. Superkontinente hori ekuatoretik oso gertu egongo da, eta lurrak banatuko dituen itsasorik ez denez egongo, bero tranpa erraldoi bat izango da. 40 gradutik gorako temperaturekin. Baina beroa ez da arazo bakarra izango, hezetasuna eta aktibitate volkanikoa ere ikaragarriak izango dira. Ugaztunek ezingo lukete gorputza hoztu. Hezetasun atmosferikoak ez liokeelako izerdiari lurruntzen utziko. Bestalde, plaka tektonikoen arteko talka dela eta magma arrakaletatik irtengo litzateke eta karbono dioksido ugari askatuko luke, berotegi efektua biderkatuz. Horiek horrela, zer egin beharko lukete gizakiek bizirauteko? Zer egingo zenukezuk? Bi aukera daude. Batetik, evoluzionatu eta zalodiago bat garatzea, horrela gorputzeko forma aldatuz beroa hobeto askatzeko. Eta bestetik, film apokaliptikoen erara lurrazpiko hiriak sortu edo gaueko bizitza egiten hastea, temperatura bortitzak saihestuz. Beldurgarria, ezta? Distopia errealitate izatetik geroz eta gertuago dagoen honetan,